Mikel de Olabarria Arrietana, markinarra eta 51 urte ditut. Lanbide Heziketako irakaslea, administrazio eta finantzetako irakaslea. Oso gustora, irakasle oso ona, eduki aldetik eta metodologia aldetik bai oso egokixe. Eta 2 urte dedika honotzezan burubelarri administraritzako goi mailako ziklo horri, ia sartu nintzen zuzenien Lanbide Heziketako irakasle moduen. Gaur egun esan genke, mutrikun nahuela biherrin, posik, eta nik benetan geratzen azena da izango zen Lanbide Heziketekin. Lanbide Heziketan azkenin guk ikaslik bideratzo guz, nilen ikasle modun eta oin irakasle modun bideratzo guz bai enpresa mundure. Animauko neukez ikasdiek, bai, Lanbide Heziketa etxeko eta gainera Lanbide Heziketa etxeko ikusitxe batez be, bai, zer daukien guztoko.